Gustatzen zait euritantek kristalaren kontra jotzean ateratzen duten soinu hori. Eta izetakoaren kontra euriak eta txinkorra jotzen dutenean, eta garbigailuek ris-ras hori egiten dutenean. Hori pasada bata. Gogotik botatzen duenean, are bizkorrago aritzen dira gailuak. Ris-ras. Behieki udan, ipurdi inguruan izaten dituzten euliak usatzeko erabiltzen duten mekanismoa datorkit burura. Buztana. Aiba, konturatu nahi euriak eta euliak badutela beste antzekotasun bat. Ia berdin idazten direla. Euria, eulia, kontsonante baten aldea. Zorionez, euria ez da euliak bezain ekina eta astuna. Noizbait atertuko du, baina euliak animalia astuna horik, gainera, behiek ez daukate euliak hiltzeko fris hori, eta txalo batekin ere ezin ditzakete hil. Gogaikarria izan behar du behia izatea, Egun guztia mekanismoa martxan. Belarraian, txisegin, kakagin, mekaniskoa martxan. Belarraian, egun osoa, egunero, eta beti berdin. Beno, gure aita fabrikako makinaren aurrean bezalaxe. Aitzitik, gure aitak baditu astean 2 egun opor. Gu zaintza tokatzen baldin bazaio ere. Behiek ordea, ez dute jaiegunik. Pentsatzen ari naiz behiek lorik egiten ote duten. Aleuliek ez dieten usten haiek ere ez dutelako lorik egiten. Lorik egin gabe bizi daiteke ala. Nik ezingo nuke. Aizue, bapatean, euliei kristomani hartzen hasia naiz. Etxeranzko bidean euria bota alean zen, eta zaila aurrekoa ikustea ere. Horrelakoetan, amak abiadura moteltzen du. Urduri jartzen baita. Haizetako garbigailuak ris-ras. Ni atzeko eserlekuan, eskuinoko lehiatialetik begira. Irratian, bai pasa. Eta ni euritantak kristalean erori eta errekatxoekin nola batzen diren ikusten. Esetze euritanta bati arrastoa jarraitu. Non bukatzen dute? Odeietan berriro? Tantak, putxuak, errekastoak, errekak, urlasterrak, ibaiak, deltak, itxasoak, lurrunketa, kondentsazioa, prezipitazioa. Horrela ikasi genuen arren, niretzat magia da. Telekomandoa bezalaxe. Eta Harry Potterren hegazka magikoa. Etxeratu ginenerako, iluntzeko 7 edo. Amak, San Jakoboak prestatu zituen eta, dutxatu ere egin gabe, afaldo egin genuen. Afaldu edo. Nik ez nuen ez goze handirik ez da hitz egiteko adorerik ere. Eta ikaragarri nekatuta nengoenez, amari musu eman eta nire logelara joan nintzen. Gabon.